Aurreko bideoan ikusi dugun bezala, Sites gune berria sortzeko bi aukera ditugu. Driven bertan beste dokumentu bat baliz bezala, edo Sites berriaren hasierako pantailako botoi hau sakatuz. Azken hau erabiltzen badugu, gunea gure unitatean sortuko da. Gero, nahi badugu, nahi dugun lekura eramango dugu. Gunea behin sortuta, izena jarri beharko diogu. Bestela, gune izengabe gisa geratuko data. Izena idatzi eta goiburu barneko izenak ere automatiko hartzen du izen bera, baina nahi badugu azken honi beste izen bat eman aldiogu. Gunearen hasierako orria berez sortzen da. Orain guk editatu behar dugu nahi ditugun elementuak txertatuz. Hasteko orriaren izena jarriko dugu, hemen goiburuan. Elementuak txertatu aurretik diseinuari erreparatuko diogu apur bat. Hau da, guneak izango duen itxurari. Ez dago aukera handirik oraingoz, baina kontran oso erraza da aldaketak egitea. Eskuineko menuan, gaiak atalean, 6 gai hauen artean hautatu aldugu, eta bakoitzean 3 letra estilo ditugu. Eta 5 kolore aukeran ere bai. Aurre diseinaturik daude, hautaketa errazagoa egiteko, baina esan bezala nahiko mugatua da. Sagua goiburuaren gainean jarrita, goiburua 3 modutan aurkez dezakegu. Oraingoa iragarki banda da, baina banda zabalagoa egin aldugu edo bakarrik izena erakutsi. Aukera hauek orri guztietan errepikatuko dira. Baina nahi dugun irudia ere jar dezakegu. Aldatu irudia sakatu eta galerietako bat hauta dezakegu. Edo guk daukagun bat, Driven, Google argazkietan edo ekipoan bertan. Guk Google argazkietan prest daukagun bat txertatuko dugu. Hauxe. Erreparatzen badiozue, Googleek irudia doitzen du testua hobeki irakur dadin, baina doikuntza hori desaktiba daiteke. Gure kasuan, irudiak berak izena duenez, orriaren izenburua ezaba dezakegu. Testuaren gainean sagua jarrita, testu kuadroan sakatu eta testua editatu ahalko dugu, eta aukera hauek zabalduko dira. Testu estiloak, lerrokatzea, esteka gehitzea eta ezabatzea. Ezabatu egingo dugu. Honetaz gain, goiburuari nahi dugun elementua gehitu aldiogu, esaterako logo bat. Goiburuan bertan klik bikoitza egiten badugu, txertatzeko aukerak izango ditugu. Testua, irudia, URL bidezko txertaketa, Drivetik edo ekipoko irudi bat kargatu. Guk Driven dugun hau hautatuko dugu. EIBZ-aren logoa hain zuzen. Tamaina egokitu eta kokatu ondoren estekatu ere egin aldugu, esaterako gure webgunearekin. URL-a itsatsi, aplikatu eta listo, logoa estekatuta. Okertuz gero edo atzera egin nahi izan ezkero, goiko gezi hauek erabiliko ditugu. Begi honetan klik eginez gero, gunearen aurrebista izango dugu. Sites berriak oso diseinu moldagarria du, edozein tamainako pantailara egokitzen da, eta hemen behan egiaztatu aldugu gailu bakoitzean nola egokitzen den. Isa sakatuta ediziora bueltatuko gara. Orain, hasierako orri honetan zerbait jarri beharko dugu, ezta? Horretarako elementuak txertatu beharko ditugu. Txertatu fitxan sakatuta dauzkagun aukera guztiak zabalduko dira. Edo lehen egin dugun bezala klik bikoitza egin eta nahi duguna aukeratuko dugu. Demagun testu bat idatzi nahi dugula. Testua aukeratu eta idatzi egingo dugu. Oso edizio tresna mugatua da. Letra estilo batzuk lerroburuetarako, testua beztu, letra etzana, lerrokatzeak, zerrendak eta buletak, estekatzeko botoia eta ezabatzekoa. Puntutxoetan berriz, kodea, testua marratzeko eta formatua garbitzeko botoiak ditugu. Testuko goiburua idatziko dugu. Ikastaroko jarraibideak. Goiburu estiloa ezarri eta zentratu. Listo. Orain jarraipena idatziko dugu. Berriz testua txertatu eta idatziko dugu testu normala. Testu kuadroen tamainarekin jokatu aldugu. Eta orain irudi bat txertatuko dugu. Irudia txertatzen dugunean, irudia moztu aldugu, estekatu, ezabatu, ordeztu edo ordeztu testu bat gehitu. Irudi kuadroaren puntuak erabiliko ditugu tamaina egokitzeko, lehen egin dugun bezala.
Listo. Irudiak txertatzeko beste bide azkar bada, zuzenean arrastatzea gunera ekipoko bat. Adibidez, beste logo hau. Elementuak txertatzen ditugunean, orrian atalak edo sekzioak sortzen dira, eta hauek kolore batez nabarmen ditzakegu. Ezabatu eta arrastatu ere nahi bezala antolatzeko. Elementuak ere solte arrastatu alditugu orrian zehar eta kokatu nahi dugun lekuan. Gida batzuek laguntzen digute kokapena zehazten, baina muga batzuk badaude. Esaterako, testu barruan ezin dut kokatu irudia. Alboan jarriko da. Txerta ezagun orain Driveko dokumentu bat. Alboan, gure unitateko dokumentu eta karpetak azalduko dira, eta nahi duguna hautatu eta txertatu sakatuko dugu. Kuadroaren puntu hauek erabiliko ditugu dokumentuaren bistaratzea hobetzeko. Ikus dezagun aurrebista. Dokumentua luzea denez, scroll hau sortzen da, baina ahal den neurrian hobe honelakoak ekiditea, ikusgaitasuna ahalik eta onena izateko. Gailu diferentetan elementuak egokitzen dira era automatikoan. URL bidezko txertaketaren bidez edozein webguneren edukia txerta dezakegu. Adibidez, IKT blogaren artikulu hau txerta dezakegu gunean. Helbide barrako URL-a kopiatuta eta orain kapsulatzeko pantailan itsatsi egingo dugu. Gehitu sakatu eta listo. Edukiaren laburpen bat gehitzen da, irudi eta guzti, baina guk hauta dezakegu irudia, izena eta azalpena erakutsi ala ez. Aurrebistan ikusten aldugu nola gelditu den. Txertatutako dokumentuan klik egiten badugu, jatorrizko webgunera joango gara. Orain orri berri bat sortu eta ikusiko dugu zer beste aukera dagoen dokumentuak txertatzeko. Orrien fitxa zabaldu eta orri berriak sortzeko botoia sakatuko dugu. Orriari izena eman, adibidez, multimedia. Goiburua honela azaldu da, baina hasierako orriarekin egin dugun bezala egin dezakegu eta aldatu. Listo. Demagun bideo bat txertatu nahi dugula. Bideoaren URL-a baldin badakigu, kapsulatzeko URL-a erabiliko dugu. Bestela, YouTubeen bila dezakegu interesatzen zaiguna. Edo Driven badugu bideoa, Drivetik bertatik beste dokumentu bat baliz bezala txertatuko dugu. Ekipoko bideoak eta audioak txertatu nahi baditugu, aurretik Drivera igo beharko ditugu. Ekipotik bakarrik kargatu aldira irudiak. Audio bat txertatzeko berdin. Driven bilatuko dugu nahi dugun audioa eta txertatuko dugu. Ara, ez du onartzen, baina konpondu egingo dugu. Fitxategiaren esteka lortuko dugu eta URL bidez txertatuko dugu. Hemen, garrantzitsua da baimen kontua kontrolatzea. Izan ere, Driven partekatze pribatua duen dokumentu bat Sitesen txertatzen baldin badugu, dokumentu hori bakarrik ikusiko dute partaideek eta jabeak noski. Beraz, edonork ikustea nahi badugu, Driven esteka duen orok ikusteko moduan jarri behar dugu, eta gero esteka horren bidez txertatu. Listo, hau da dokumentuaren esteka. Orain, kapsulatu URL bidez txertatuko dugu. Eta gadgetaren tamaina nahiko zabala denez, moldatu egingo dugu. Horretaz gain, Driveko karpeta baten eduki osoa txerta dezakegu klik bakar batez. Driven dugun karpeta hautatu eta txertatu. Behin txertatuta, bistaratze mota ere hauta dezakegu. Edo, fitxa berri batean zabaldu. Arestian esan dugun bezala, bermatu behar dugu besteek ere ikusiko dutela barrukoa. Beraz, karpetaren ezarpenak aztertu aurretik. Eta berdin txerta ditzakegu egutegiak, mapak, denetarik. Editatuta daukagun mapa hau txertatuko dugu esaterako. Gunea editatzen jarraitu dugu eta hainbat orri sortu ditugu. Aipatu behar da, orri bat sortzen dugunean aurreko orriaren diseinua hartzen duela, hau da. Orri batean goiburu zehatz bat jarri badugu, orri horretan gaudenean orria sortzeko botoia sakatzen badugu, diseinua errepikatu egingo da. Azter ditzagun orain nabigazio aukerak. Ikusten duzuenez,
Orriak sortu ala hemen goian nabigazioan azaltzen dira. Orrien urrenkera alda dezakegu oso erraz. Orrien fitxa zabaldu eta orriak gora eta behera arrastatu. Mailak ere zehaz ditzakegu, eta bata beste baten azpian sartu azpi orri gisa. Orri nagusiaren azpian jarri eta apur bat eskuinera eramanez, bata bestearen barruan geratzen da. Maila bateko azpi orriak sor daitezke bakarrik, ezin dira azpi orrien azpi orriak sortu. Orri bakoitzaren eskuineko puntutxoetan klik eginez, hainbat aukera daukagu. Hasierako orri bilakatu, adibidez, orri zehatz bat, orriaren izena aldatu, gunetik ezabatu edo ezkutatu. Baina oraingoz ezin dira kopiatu. Nabigazioarekin amaitzeko menua alboko barra gisa ere antola dezakegu. Hemen gurpiltxo honetan sakatuta. Ikus dezagun aurrebista. Nabigazio horizontala nahiago badugu, atzera egingo dugu. Gune bat hainbat kolaboratzaileren artean edita daiteke, eta aldi berean gainera. Horretarako partekatu behar dugu. Hemen goiko botoi honetan sakatuta. Driven ezagutzen dugun pantalla zabaltzen da, baina kontuan hartu partekatzeak suposatzen duela edizio baimenak ematea bestei. Editoreak gehitzen ari gara, ez ikusleak. Ezin diegu bakarrik ikusteko baimena eman. Sites klasikoan berriz, bai. Esaterako, ikastarako sites hau, gune hau, horrela dago partekatua. Pribatua da, eta bakarrik ikus dezakete ikastaroko partaideek. Horretaz gain, sites klasikoan, orrietan baimen bereziak ezar daitezke. Adibidez, ikaslei orri jakin bat editatzeko baimena eman, baina ez besteak. Sites berrian hau egitea ezinezkoa da, akaso aurrerago. Gunea besteek ikusteko dugun aukera bakarra da publiko egitea, hau da, argitaratzea. Horretarako argitaratu botoia sakatu beharko dugu. Domeinuaren ondoren nahi dugun izena jarriko diogu. Eta daukagun aukera bakarra da domeinura mugatzea edo guztiz publikoa egitea. Eta interesatzen bazaigu, bilaketa motorrei baimena eman bilaketetan gure gunea agertzeko. Noiz nahi ere desargitaratu aldugu, edo ezarpenak aldatu. Eta sarrerako bideoan azaldu genuen bezala, Siteseko hasierako panel honetan guneak ezaba ditzakegu, baita Driven ere noski. Eta denborarekin gune asko baditugu edo zehatzen bat bilatu nahi badugu, hemen ditugu ohiko bilaketa tresnak, baita biztaratzen motak ere. Eta hau da dena, espero dut probetxuzko gune zoragarriak sortzea, ongi izan eta hurren arte.